persona guztiontzat bazen behar bada egokiena elkarrizketa eta negoziazioaren bitartez akordiak lortzeko. Batez ere, gai zela abertzalen arteko nolabaiteko ekintzaren batasun bat lortzeko. Era radical. Erradikala zen, baina etzen atzera botatzen zaituen erradikal mota. Adeitsua zen, eta gizon xaloa bere talde politiko berdinekoak ez ziren entzat. Enuen inoiz liskarra sor zezakeen ezer planteatzen. Aitzitik, bere iritziak errespetu handiz entzuten ziren. Bere ekarpenak beti positiboak zirelako. Estatu hilketa izan zen. Oso pertsona zintzoa zen. Nire semeetako baten pediatra zen, eta kazetari gisa baino haratago, pertsonalki ezagutu nuen. Xamurra zen, eta ideia irmoak zituen. Horregatik izan zen, jasiko buru eta herri batasunako buru. Ideologoa zen. Politika gauza guztien aurretik jartzen zuen. Una persona que ponía la política por delante de todo. Ezin genuen sinetsi. Santi Brouarrekin gertatu zen berdina beste diputatu batekin errepikatzea zen. Eta gainera, kazetaria zen. Egineko erredakzio buru izan zen. Ideiak argi zituelako, eta kongresuan hitzen bitartez bere pentsamoldea, bere partiduarena, eta herri honen gizartearen zati batek pentsatzen zuena defendatzen zuelako hil zuten. Hori frankismo garaian. Baina demokrazian, transizio modelikoaren ostean ezinezkoa zen. Kapazidade handia zeukan, gaitasun handia zeukala azterketa politikoetarako, aurrepausoak emateko momentuan, eta, klaro, horregatik nik uste dut berak zeukan momentu hartan oso rol edo papel oso definitua, eta horregatik akatu zuten, klaro. Politikari oso baliagarria izango zen bai Euskal Herriarentzat, bai eta ezker abertzalearentzat. Bere baitan hainbat gauza biltzen zituelako. Batetik, gaitasun politikoa eta analisirako gaitasuna zuen. Bestetik, jendetasuna eta giza harremanetarako doai berezia zuen. Guk ikusi genuen atentatu hori atzera pauso erraldoi bat bezala, ez? Gainera, 2 urte lehenago Txomin Iturberen heriotzarekin hasi izan beste prozesu bat, ez bakarriketan, baizik eta ezker abertzalean violentziaren iraupena jakiteko edo ikertzeko nondik nora erabili, eta nik ustet atentatu horrekin moztu zan. Errotik moztu zan prozesu hartan, eta izan zan txarrerako. Bakoitza bere garaian erreferentzialak zirela Euskal Herri mailan eta paper garrantzitsu bat jokatzen zutela. Orduan, estatuak ez zuen hori onartzen, bazekien arrisku bat zela, maila horretako pertsona referentzialak Euskal Herrian izateak, ez zien on egiten. Oso paraleloak dira historia biak, posturteko diferentzia ematen dira denporan, baina etzaiek behintzat gauza bardintzuak bilatzen zituztela uste duen. Herri batasunako ideologo bi ziren, ezker abertzaleko ideologo bi, herri honetako ideologo bi, eta ideologoak ez dituzte gustuko. Bilak ziren pertsona esanguratsuak, pertsona klabeak, momentu klabeetan. Eta orduan estatuaren erantzuna izan da, klabe hauek moztea, akatzea. Eta horrekin sortzen den egonezina, kezkak eta zailtasunak baita ere. Zeren, klaro, gero berregin behar duzu. Gauza guztiak gehi, galera handia izan da. Hasieratik eta lehendik eta behin
bere familientzako, ez? Baina gero mugimendu osorako.